Jaime, guk personal trainerra zer den badakigu. Personal trainerra, bai. Inigo etortzen zaigulako. Bai, Inigo, bai. Berak gure osasuna zaintzen du, eta berak erakusten digu, sasoian nola egon behar dugun, bai. Nola egon behar dugun. Personal shopperri buruz ere hitz egin izan digu, Paulak. Personal shopperra, bai. Paulak. Ze arropa eraman behar dugun, eta beste. Ez dakit bazenik izun, baina badago, elikadura zarduratzen diren laguntzaile pertsonal horietakoak ere. Badaude, bai, webgune batean ikusi dugu guk, eta hori, elikaduran laguntzeko personal laguntzaile aditu horietako bat da. Eta zer egiten dute personal aditu hauek? Honek esango dizut dieta egokiena zein den, ze janari mota komeni zaizkizun, produktuak ere salduko dizkizu, badakizuen beti negozioak egon behar duela. Bai, non maitetik atera balute dirua, bai, baina... Baina, bueno, sukaldean aritzea maite ez dugun ontzat, ni esate baterako, egokia iruditu zaigu. Ez duzu maite, sukaldean aritzea? Ez dut maite eta ez naiz oso abila. Pizkanaga, ikusteok, usua ezautzen nahi naiz. Bai. Beraz, sukaldean... Ez naiz oso abila gainera. Beraz, niri oso ondo etorriko litzaidake horrelako... Personal... Sukaldari horietako bat. Bai. Modan daude, personalitza jarri, aurretik eta lanbideak sortzea. Badirudi denetarako laguntza behar dugula eta guk alako bildumatxo bat egin dizuegu. Ea, konta eguzu ba. Bai, ze elikaduran laguntzeko, bai, baina badaude ez dakit ezagutzen zenituen zuk, Jaime, personal lorezainak. Lorategia atonduko dizuna eta lorategia konponduko dizun laguntzaile bat. Hori ondo etorriko litzaidak niri, bai. Begira, Ingalaterran sortutako lanbide mota bat omen da, baina gurera iritsi omen da, ze Ipar Euskal Herrian omen daude, personal lorazain hauek. Ez lorategi dauka dalako, baina tarro bakarra dauka, eta tarroan beti iartu egiten zaidalako jartzen duan edo zer, baina tira. Bai, omen daude, guk beti-betiko baserritarrekin gogoratu gara egia zen, ze oso polita da personalitza aurretik jartzea, baina tira, gurean soroez eta baratzez eta lorategi ez arduratzen direnak betidanik izan ditugu. Baina tira, nahi duenak hor daukadukera. Teknologian adituak diren laguntzaileak ere badaude. Honelakoa behar izate ditugu, bai. Bai, adibidez, auto bat erosi behar duzula eta ez dakizula zein egokiena, laguntzaile horietako batek erosiko dizu. Bestela, ordenagailua, ez da bilela ongi, teknologian aditu baden honek, konponduko dizu ordenagailua. Eta hemen gogoratu gara betiko koinatuarekin, Jaime. Mundu guztiak du eskufina duen koinatu bat. Edo azkarra dela uste duen koinatu bat. Bai, horiekin gogoratu gara. Bestetik, garai zailak etxe bizitza bat erosteko, horretarako ere laguntzaile adituak badaude, higiezinetan adituak direnak, baina ja pertsonalizatuak. Hortaz, etxe bat erosi nahi duzula, baina ez dakizula nola kudeatu hori, zein erosi, nola egin tramiteak, aditu batek lagunduko dizu. Begira. Eta bukatzeko, zerrenda bukatzeko. Zakurra paseatzera ateratzeko... Bai, neska, horrelako asko daude. Ara, nik ez nituen ezagutzen. Bai, Ameriketan, bai, behira. Nik barekien, Buenos Airesen eta bat zeudela. Eta Euskal Herrian, osoa? Euskal Herrian nik ez nituen ezagutzen. Benetan, Baietz, adibide pare bat jarrinik. Jarri ba, Jaime. Ara, tira. Seguru, zakurra paseatu ditukik? Nik, inoiz. Inoiz ez? Begira. Ezagutzen du bakarren bat, zuen lagunen artean eta zagurra paseatzera ateratzegatik diru irabazten duena? Igual favore moduan edo bitagatik, Nola favore moduan? Zakur bakoitzeko hainbesteko bat, ez? Ez dut uste inor horretan lan egiten dunik. Ez? Ez duk ezagutzen? Ike ingukek? Denbora baldin nu, bai. Bai. Igual, bai. Euro baten truke eta... Euro baten truke? Euro baten truke ez. Euro batzuen truke. Euro batzuen truke, ez? Bai. Ze ikasten ari zarazu, barkatu? Ni zuzenbide ekonomiko. Zuzenbidea. Tira, ikasle askok, Ameriketan adibidez, diru pitima ateratzen dute, parkera zakurrak paseatzera, eraman ez? Bai, igual, bai. Guk behintzat, erdugu denborarik uste dut. Ikastez aparte lanik egiten duzu? Ez, erdugu lanik egiten. Arratsaldean, pixkat ikasi aldugunok edo beste aktibitate bat, kirola edo, gitarekin uste dut nahikoa dela txakurrak egotea. Eta personaltze izango zinatekezu, usuarekin adibidez, sukaldean bai? Lagunduko zenioke sukaldean? Laguntza behar dute. Bai, bion artean moldatuko. Moldatuko zenukete. Eta fisikoa ere bai, ez? Korri egiteko eta... Horretan hobeto, bai. Bai.
Eta, ze falta zait, Usoa? Teknologian aditua. Teknologia, zemuzkoa... Bueno, laguntza behar nuk ere. Zuk ere bai, nor balio du teknologian. Zuk, bai, ordenagailuetan. Ez, nik ez, ordenagailuetan ez. Ez, txarra zara ordenagailuetan? Bai, eta sukaldean gehiago. Sukaldean txarrago oraitik. Bai. Eta adibidez, etxe bat erosten lagunduko zenioke usuari? Bai, etxea eta arropa erostera agian ere. Arropa bai, xoperra bai, Bai, arropa erostera ere. Ze jertxe polita duen, gure lagun honek. Bai, ez? Ze horrek erosia da edo oparitutakoa edo? Lagun batekin erosia. Bai, Ba, bi batzuek, Eskerrik asko etortzegatik, Ea ondo pasatzen duzuen.